Aste honetan, Euskal Herriak aldarrikatu du berriro ere torturaren aurkako eguna, eta horri lotuta, tortura jasan duten zenbait lagunek agerraldi publikoa egin zuten iragartzeko sare bat sortzen ari direla, aitortzan eta desagerraraztean aurrera egiteko. Gaur, Marta Pikatzarekin hitz egingo dugu, berak parte hartu zuen agerraldi horretan, eta, torturari buruz luze hitz egin dezake, tamalez, esperientzia baduelako, eta urte luze hauetan landu duelako bai bere kasuan zein eskualdean. Eta orain, Marta Pikatzarekin, mintzatuko gara oso gai arantzatsuari buruz, izan ere, aste honetan, egin duzue, Euskal Herriko pertsona torturatuen sare bat azaleratu duzue, ez? Eta, egin duzue halako agerraldi publiko bat zenbait aldarrikapenekin, eta lehenengo galdera da, nola sortu zen sare hau? Bai, egunon, Aitor. Sare hau sortzen da, aspalditik lantzen ibilidan gaia bada ere, esan duzun bezala gaia apur bat zaila eta sensiblea da, eta aurreko urteetan, eta aspaldi torturaren aurkako taldeak hartutako testigantzetatik hasi, eta beste lanketza batzuetaraino, ikusten dugu prozesu bat egon dela, baina beste pausu bat eman behar dela, ez? Implikazio bat lortu dugu, bai Nafarroako gobernuan, bai EAen, eta momentu honetan beste salto bat eman behar genuela, eta Nafarroan egin bezala Euskal Herri osorako saretxe bat sortzea, aitortzaren bidean beste pausu batzuk eman ahal izateko aurrerantzean. Eragile ofizial ezberdinek aipatu dituzte 5.000 tortura kasutik gora Euskal Herrian. Orain zein da zuen helburua epe luzera? Epe luzea gora esango genuke esan bezala landu dugu apur bat testigantzak, landu ditugu datu hartzeak, landu dugu ere administrazioaren implikazioa, baina ia esan hor asuntoa badoa motel, baina nik uste dut importantea dela aitortza eta erreparazioa aipatzen dugunean ikustea badaudela hor aurrera pausu batzuk emateko, nolabait jarraitzeko ematen era individualari begira, noski jendeak beharrak ditu gainera arlo horretan, baina batez ere arlo kolektiboari begira ere. Eta zergaitik, ze torturaren dimentsioa aipatzen da 5.000, dimentsioa ikaragarria da, hamarkadatan eman da, eta ez dakit manejatu aldugun datu bat, ez? Baina argi dagoena da, tortura badala sistematikoki eta modu nolabait antolatuan gobernuek aplikatu duten bitarteko bat, eta aitortza uste dut oso importantea dela eta erreparazioa bitarteko hori hor egon dena eta esango nuke dagoena desagerrarazi bidean, ez? Azken finean, oraindik ez dute aitortu egindakoa, historia luze bat kontatzeke dago, eta bide horretatik ez errepikatzeko bermea ere segurazki lortu behar da, ez? Orduan, peluzeagotara horra jotzea izango litzateke, ez? Aitortzaren bidetik eta erreparazioaren bidetik bilatzea tortura hori desagertzea, noski. Epe motzera, printzipioz, zuen sedea da, horako topaketa bat antolatzea, ezta? Bai, hori da. Hori da, behintzat, epe konkretu batean daukagun helmuga, ez? Dinamika bat sortzea, nolabait alde batetik saretxe hori eta hurbilketa hori, gure artean hurbilketa hori emateko, eta guzti hori gutxi gora bera hemendik urte betera gauzatzea topaketa batean aurrera pausu honen gauzatze hori izan dadina.
aste honetan egindako agerraldian, agertu zineten, bueno, lagun gehienak emakumezkoak zineten. Egoera hori, kasualitatea izan da, nolako izan da? Beitu, bai, eta ez esango nuke. Egia da, gehienak emakumeak garela, eta bai, horri begibistan geratu da, eta gainera gure artean aipatu du, eta ez, nik uste dut ez dela kasualidadea, baina ez dugu prestatu horrela. Ez da prestatua izan. Baina uste dut ez dela kasualitatea, segurazki eta arrazoi batzuk daudelako atzean, eta izan daiteke gaia jorratzeko orduan, aitortza hori egiteko orduan, gaia oso sensiblea da, eta gizonei igual kostatzen zaien, emozioetatik hitz egitea, eta horrek eraman gaitu, modu natural batean gaian emakumeak hor egotera. Baina hori esan da, uste dut, gai honek ertz pilo bat dituela aztertzeko, eta horien artean hori dago, nola egiten dion aurre emakumeak edo gizonak torturari. Eta oso interesgarria dela hori aztertzea. Niri ez dagokit, niri pertzepzioetaz ari naiz, nik ez dut aztertu eta agian beste norbaitek egingo du. Baina bai uste dut, etorkizunera begira ere gizon eta emakumeok hau elkarrekin lantzea oso positiboa izango dela, eta beharrezkoa, hain zuzen ere horregatik, asko dugulako hor ateratzeko, eta igual sensibilidade eta emozioen lanketa horretatik, gizonak ere apurtxu bat aurre egiteko beraien bizipenei, elkarrekin bidea egite ditugula, bai. Tortura jasan duen jendeari, zabaldu diozue elkarlanera batzeko deia, eta galdera da, nola eta zertan? Printzipioz lehen esan dudan bezala, hurrengo urteko topaketari begira, bitartean gustatuko litzaiguke hartu emanak aldenik eta zabalenak izatea. Nik uste badagoela jendea pausoak eman dituena, relatoa kontatu duena, esaten dugu idazkian, relatoa kontatu duena, edo sekula ez duena kontatu. Konfidantza eman nahi diogu jendeari, animatu nahi dugu, seguru dagoela jende asko pausua eman gabe dagoena, baina pentsatzen dugu guk koltxoion bat izan gaitezkelako pausura emateko. Eta orduan, printzipioz jendearekin lantzea eta saretzea alden neurrian guzti hau, harremana. Horretarako, jarri duguna martxan izan da kontaktu bat, mail kontaktu bat. Eta izango litzateke harremanak abildua Euskal Herriko torturatuak dana batera, .eus. Hori zabaltzen ari gara, eta bada bide bat jarri duguna, kanal bat jendea guregana gerturatzeko, benetan diot, inolako presiori gabe eta problemari gabe, esan nahi dut, oso kontziente gara, zailtasunak direla, jendea anitza dagoela, eta kasuistika asko dagoela guzti honetan. Hori da harremantzeko bide bat zabaldu. Zuzeu, nolabait, aitortza ofiziala duzu pertsona torturatu gisa, baina hori lortzeko, komila artean, prozedura bat gainditu behar izan zenuen, nolako izan zen prozesu hori? Bai, nik lehenengo esango nuke hori, urtetako lanketa horretan denetariko gondala, eta egia da, momentu batean ematen dela 2015 inguru, dut ondo gogoratzen, ematen da pausu bat, bada Jaurlaritzako esan dezagun oneritziarekin eta baliabideekin martxan jartzen da Istanbulgo protokoloa, 200 pertsona inguruk pasatzen dugu, esan nuen bere momentuan, nire esperientziaz, uste dute oso txukun egindako lana zela, eta oso beharrezkoa gertatzen dena da, gero, aitortza ofiziala ez dut jasotzeke dago, gero garatu da nolabait beste esparru batean, memoriaren inguruan, eta hor eskaerak badaude, eta gainera
parte hartzen ari direna, prozesu hori eramaten ari direnak aurrera, esan dute baliabideak falta direla. Asuntua da, badaudela, aitortzaren bidean, instituzioen implikazioarekin egindako gauzak, baina asuntua doa motel. Dimentsioa, honek duen dimentsioretik oso urrun geratzen da, Horregatik uste dute zentzu horretan dagoena ondo egin dena, aitortu behar da ondo egin dela, baina lanpilo bat dago aurretik egiteko motel doa, zoritxarrez. Eta orduan uste dut aitortza kolektibo horren bidean ere gauza asko egin behar direla. Oraindik, Nik bizi izan dudana, uste dut suerte bat izan dela, baliabide batzuk egon direlako, baina oso jende gutxik eduki dugu aukera hori, Eta, orain gaia eskualdera ekarrita, zuk, besteak beste, baina nik uste bereziki zuk, landu duzula, nolabait, torturaren eragina Aiaraldean, eta saiatu zaretela apur bat, gutxienez kopuru batzuk sartzen, kasuistika batzuk sartzen, eta diagnostiko hori egitean, gauza anitzak azaldatu dituzu, apaizen torturak, emakumezkoen kasuak, eta gero gondira ere, epaitegira heldu zen kasuren bat gutxienez. Zein da diagnostikoa? Bai. Bai, hemen ere, lehen esan dudan bezala, Aiaraldean zentratu ginen, taldetxo bat, hasieran, egin beharreko lan hori testigantzak jaso, harremanak egin, eta bar, eta hor egon ginen urte batzutan zehar, baina, egia da, gainera, hurbildu ginen 100 pertsonen gana, eta asko da. Eskualde hau txikia dela. Hori da, asko da. Hor denetariko egon zan gainera, esan nahi dut, abietuta atxiloketetatik, ikustea zelan zegoen, apurtxua saiatu gara zelan zegoen egoera ikusten, eta denetariko dago, badago, oraindik ailegatuko ez garen jendean ikuste dut ere, eskualdea txikia da, eta maila horretan ere pertsonal mailan jorratzea gaia zaila da. Baina hori zen da, nik igual aipamen bat egitearren, esan duzun bezala, eskualde honetan badago kasu bat, nahiko publikoa izan dana, egin duen ibilbideagatik, eta izan zen Baskitorena, Bixenterekin nik hartu emana izan nuen, baina Bixente joan zitzaigun eta gainera oso modu gogorrean, Baina nik hemen aipamen bat egingo nuke ere familiari, Eta mantendu dut ere harreman hori. Eta Bixenteren bai momentu horretan bai gerora sostengu izan denak aipatutakoak ere uste dute interesgarriak direla eta niri behintzat onkitzeko modukoak iruditu zitzaidan entzun nion nola Bixenteke komisaldegian pasatutakoa kalbario hutsa izan zala, Eta Bixente oso jota atera zan komisaldegitik, baina gero entzutea bere sostengua izan denari esatea, baina Bixente pasatu zuen bigarren kalbario ikaragarri bat eta bere familiak, eta hori ere esan behar da, epaiketara doanean kasua, esan gerezake, eta berak horrela adierazita, beraiek horrela adierazita, sostengurik eza, laguntzarik eza, aurre egin behar pasatako kalbario horri inolako empatiarik gabe, eta traba izugarriekin, eta beraiek esaten zuten, hori izan zen Bixenteren eta familiaren bigarren kalbario, eta uste dut hori oso importantea dela esatea, eta Aiaraldeko gertakizunetan, arlo honetan. Nolabait azpimarratzearen esaten duzunean empatia eza, laguntza eza, gabezia hori guztia etorri zen erakundeetatik, hau da, epaitu behar zuten erakundeetatik. Bai, noski. Joatea epaitegira aurre egitea
norberaren bizipen latz horri, eta ingurukoek trabak jarri besterik ez dutenean egiten, kontutan hartu bagabe gainera zezaia den momentu horretan pertsona horientzako hor egotea, hori, kalbarioa, esaten zuten. Bai. Bueno, epatu duzu, 100 lagunetara heldu zinetela, eta, tamalez, torturak jasan zituen jende asko, hilda jadanik, eta orduan, aitortzaren eragina mugatua izango da. Aldago, zendu den jendearentzat egongo da nolabaiteko aitortzarik edo egongo da nolabaiteko erreparaziorik? Noski, frankismo garaian eta ondoren gertatu den moduan aitortzak ematekotan oso berandu ematen dira, eta horrek zailtzen du dena. Bai erreparaziorako bidea, bai prozesu oro, irtenbiderako prozesu oro, ez? Baina, hori horrela eman da, nik uste erreparazioa eta aitortza etorriko dala gure bidetik, ez dago besterik, zentzu horretan. Ni esango nuke horregatik ez, ni zergaitik nagoen hemen ez, honetan, geratzen naiz komunikabide honetan bertan, Aiaraldean 2016an Mikelek eta biok egin genuen elkarrizketa baten, nola Aiaraldeak aukeratu zuen titularra izan zen gure hitzetakoa, tortura existituko ez den herri batean bizitzeko beharra merezi dugula, ez, gizartean, ez? Eta geratzen naiz horrekin, ez? Hor dago, ez? Azken helburua edo. Hori esan da, noski, aipatu dut Mikel, orduan izan zen, taldekide, lagun, eta lanerako ezinbestekoa momentu horietan, lan handia egin zuen, eta kezka handia izan zuen, eta, Mikel ere joan zen, eta bidea hori lortzea helburu, ez? Mil esker, Marta, aleginagatik eta gurekin hitz egiteagatik. Zuei, benetan.